Egun on guztiok. Pasko jaiaren argitan ospatzen dugu gaur Santelmo eguneko eukaristia. Eska dezagun santu honen bitartekotza gure herriaren alde. Jainkoagandik bakea eta zoriona iritsi ditzagun. Hasi dezagun gaurko ospakizuna, hau da jaunak egindako eguna abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Zenide maiteok, ongi etorriak Eukaristia ospatzera, egun handi honetan, Santelmoren festa ospatzen dugun egun handi honetan. Egia da urten era berezi honetan, pandemia dela, ezin ditzazkegu beste urteetan egiten ditugun ospakizunak egin, baino, garrantzitsuna da Santelmo gogoraztea eta bere laguntza ere eskatzea, eta hortarako bildu gera gaur, Eukaristia ospatuz, Santelmoren laguntza urte guztirako eskatzeko. Eskerrona baita ere, etorri zaten guztioi, baita ere apaiz lagunei, eta baita ere, telebistaz edo YouTubeen bitartez jarraitzen duzuen guztioi ospakizun hau, zuen etxeetan, batez ere gaixoei, gure baita ere ongi etorri berezia egun honetan ospakizun honetara. Eta hasi gaitezen, apaltasunez jangoikoaren aurrean jarririk bere errukia eskatuz. Zenideok uste oso hurbil gaitezen Kristo gure hartzain onaren gana, haren gidaritza eta errukia eskatuz. Atu egindetelako Erroki jauna Kristo
dakigulako barkatzen. Eno. Erroki jauna, Kristo erroki, maitasunik gabe, Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Salbatzaile, zeruetan zaudena, erruki jauna. Santua, zu bakarri jauna, Espiritu Santuarekin, hangoiko argitan, amen. Aizan zeuena, egin dezagun otoi. Hoi jainko, zuk eman zenion Santelmo santuari Kristo behartzu eta apalaren antzera bizitzeko grazia. Egizuaren otoitzari esker, zuk egin diguzun deiari zintzo jarraituz, irits gaitezela gu ere, zeure semeagan erakutsi diguzun santutasunera, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluak eginan liburutik. Egun haietan, Pedro eta Juan askatu zituztenean, zeniden gana itzuli ziren, eta apaizburu eta zaharren esandako guztia azaldu zieten. Entzutean, denek goraki eta hoz batez, jainkoari otoiz egin zioten. Jauna, zuk egin zenituen zerulurrak eta itsasoa, eta horietan diran gauza guztiak. Zuk esan zenuen Espiritu Santuaren bidez eta gure aita David
zeure zerbitzariaren naoz. Zergatik dabiltza izkabilak nazioak eta asmo ustelak asmatzek herriak? Munduko erregeak atzaltu dira eta agintedunek elkar hartu dute jaunaren eta hark aukeratutariko Mesiasen aurka. Bai, hala elkartu dira hire honetan Herodes eta Pontzio Pilato atzerriko nazioekin eta Israel herriarekin, zuk Mesias gantzutu zenuen Jesus zeure zerbitzari santuaren aurka. Horrela, zure ahalmenak eta nahiak aldez aurretik erabakia zuena bete dute. Begira orain, jauna nola mehatxatzen gaiztuten, eta emaiguzu zeure zerbitzori hori, zeure hitza ausardian osoz hotz egitea, eta luzatu zeure eskua. Jesus zeure zerbitzari santuaren izenean zendaketa ezaugarriak eta mirariak egiteko. Otoitza bukatzean, dardar egin zuen bilduta zeuden lekuan, Espiritu Santuaz beterik gelditu ziren guztiak, eta ausardiatz hotz egiten zuten jainkoaren hitza. Jaunak esana. Hauna da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Hauna da gure salbatzailea, gure indarra zaitut jauna, honik atera nauzulako, etzaiak nitaz posten utzi ez dituzulako. Jauna, leizetik nire bizia atera duzu, zulora doazen gandik bizirik gorde nauzu. Jauna da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Entzun niri eta nitaz erruki jauna, izan zakizki laguntzaile jauna. Negarra dantza bihurtu didazu, jauna ene jainko eskerrak zuri beti. Jauna da gure salbatzailea, gure indarra eta Kristo gauza guztiak egin zituena, eta gizadia zerruki izan duena. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zuekin Eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa
San Joanen liburutik. Bazen fariseuen taldean Nikodemo izeneko gizon bat, juduen buruzagietakoa. Honek gauez Jesusen gana etorri eta esan zion, Maisu, badakigu jainkoak guri irakasteko bidali zaituela. Inork ez bai dezake egin, zuk egiten duzun ezaugarririk. Jainkoa berekin ez badu. Jesusek erantzun zion, egiaz diotsut, ezin du inork jainkoaren erreinua ikusi, berriro jaiotzen ez bada. Nikodemok galdetu zion, nola jaio daiteke norbait zaharra izanik? Sarote daiteke amaren sabelean eta berriz jaio? Jesusek erantzun zion, egiaz diotsut, ezin da inor jainkoaren erreinuan sartu, uretik eta espiritutik jaiotze ez bada. Gizakitik berez jaioa gizaki da, espiritutik jaioa espiritu. Ez harritu berriro jaio behar duzuela esan dizudalako. Haizeak edonondik jotzen du, eta entzuten duzu haren hotsa. Baina ez dakizu nondik datorren, ez nora doan. Gauza bera gertatzen da, espiritutik jaio denarekin. Jaunak esana, Eskerrak Senide maiteok, orain 800 urte bizi izan zen Pedro González Doatsua ospatzen dugu gaur. 1180an jaio eta 1246 urtean hila, 12 eta 13 gizaldietan bizi izan zena. Palentziako Fromistra herrian jaio zen. Bizitzeko zailtasunik ez zuen familia batean. Eta garai hartan seme-alaba asko zituzten familietan bezala, semeetakoren bat apaiz ikastera bidaltzen zuten. Hala gertatu zitzaion gureari ere. Eta bere apaiz ikasketak burutu, eta ondo burutu ere, Palentziako katedraleko dean edo buru izatera iritsi zelarik. Baina garai hartan, Guzmango, San Domingotarrak edo predikarien ordena sortzen ari zelarik, Eliz karrera dizdiratsu bat izan zitekeena albora utzi, eta bere bokazioari heldu zion. Kontemplatu eta jainkoaren hitza hotsegin. San Domingoren antz haundia omen zuen, bai otoitz egitean eta bai kontemplazioan, baita jainkoaz mintzo zenean ere. Eta hala da, ezin da irakatsi, maitatzen eta bizitzen ez dena. Jainkoa ezagutzea, otoitzetik dator, liburuetatik baino gehiago. Liburuek lagundu egiten digute jainkoa ezagutzen, baina jainkoa berarekin askotan egonda ezagutzen da. Bere predikari bokazio horrek Galiziara eraman zuen gero. Gaztela osoan barrena ibili ondoren, eta Gaztelako Fernando erregearen adiskide izateraino iritsi arren. Galizian, ospitaletan eta erromes etxeetan hartzen zuen ostatu. Eta aitortzera eta predikatzera eskaintzen zuen bere denbora. Zubiak eraikitzeko ahalegina ere egin zuen erregeari eskatuta. Etzen espiritu bizitzaz bakarrik arduratu,
hango herrisketako gizon emakumei bizitza duinagoa egin zizaiokena bideratzen ere bai. Ilondoren, Tuiko katedralean lurperatua dago. Pedro González Doatsuak hil eta leister egin zituen mirari ezagunak. Bera hil eta gutxira Toulouseen domingotarrek egin zuten probintzi kapitulo batean aipatzen dira Pedro González Doatsuaren mirariak. Bereziki itsasgizonei lagunduz egindakoak. Italiako San Erasmo santuak ere, bazuen bere biografian tankerako mirariak egin izana. Eta badirudi, italiarrak Portugalera eta Galiziara etortzen zirenean, San Erasmoren, San Ermoren jaiera ekarri zutela, eta bi izenen nahastetik datorrela San Telmo gure Pedrori deitzea. Benedikto 14. 1741 Doatsu izendatu zuen. Eta berez, Doatsua da, beatoa da, guk santu izenarekin ezagutzen dugun hau. Tuiko Elizbarrutiak egin ditu bere ibilbideak, kanonizazioa santu egitea ere iriz dadin. Ona litzakeelako guztiontzat, bere biografia eta bizitza gehiago ezagutu, berarekiko jaiera eta devozioa gehiago zaindu, eta dagoeneko baden kultu bat zabaltzeko. Las lecturas de hoy nos recuerdan la importancia de predicar y dar testimonio, como lo hicieron los primeros apóstoles, y la necesidad de renacer siempre respondiendo a la llamada a la vocación de Dios. Esos dos fundamentos atravesaron la vida de San Telmo: predicar y dar testimonio y renacer respondiendo a su propia vocación. A los santos se les coge cariño, sobre todo rezándoles. Está bien hacer fiestas, está bien hacer procesiones, está bien izar banderas, pero a los santos se les coge cariño rezándoles y creyendo que nos ayudan en el seguimiento a Jesús. A los santos les rezamos y les tratamos de imitar. Tampoco solo les rezamos, tratamos de imitarles, porque con su ejemplo son una ayuda para que los cristianos de hoy, 800 años después de la vida de San Telmo, continuemos fieles en el seguimiento de Jesús. De este santo podemos aprender que necesitamos de Dios, que tenemos que ser oyentes y creyentes de la palabra de Dios. Y tenemos que ser siempre sabedores de que nuestro origen es Dios y de que nuestra meta es Dios. Y entre ese origen y esa meta de nuestra vida que es Dios, tratar de vivir de su mano. Eso es lo que hoy pedimos a este santo protector de las gentes del mar, pero sobre todo fiel predicador con su testimonio, con su vida de contemplación y con su fidelidad. Eta aitortu dezagun orain gure sinismena. Sinismena
jauna, sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aita algustidun zerulurren egilea. Sinisten detaren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egile sortu, eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten Begira diezaiogun Kristo gure jaun arrukitsuari eta eska diezaiogun Santelmo bitarteko dugularik lagun diezagula gure beharretan. Gure otoitz honetan, Elizan hartzaintzalan ari duten Eliz zerbitzariak eduki nahi ditugu gogoan. Jesus hartzaiona izan dezaten beren eredu herriak gidatzen, eska dezaiogun jaunari. jauna, zure maitasuna, abestu todo, betiren berri. Munduko herrien alde, gure herriaren alde, benetako pakea eta solidaritatea ugaldu daitezen, eta guztien duitasuna bila dezagun, eska dezaiogun jaunari. Jauna, zure maitasuna, abestu todo, betiren Santelmo patroi eta zaindaritzat dugun guztion alde, bereziki marinel eta arrantzalea ditugu gogoan. Lanean frutu emankorran bilduz, bakezko portura iritsi daitezen, eska dezaiogun jaunari. jauna, zure maitasuna, abestu todo, Zaminetan eta ezinez bizi diren guztien alde, gure herriko gaixoen alde, baskopiztuera topa dezaten beren bizitzako zailtasunetan, eska dezaiogun jaunari. jauna, zure maitasuna, abestu todo, Piztueraren itxaropenean hil diren gure zenide eta adizkidien alde. Jainkoak bakezko atsedena eman dezaien. Eska dezaiogun jaunari. jauna, zure maitasuna, abestu todo, Jesus jauna, zu badakizu zure herria behar askoren menpean dagoena, entzun gure eskariak eta onartu fededunen asmoak. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan,
Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuganako gure maitasunaren emaitzak dakarkizkizugu jauna, Santelmo santuaren oroitzapena ospatzean, zuk sagara ditzazun. Horietan zure laguntza agertzen bai diguzu, zuk agindutako betiko doainen itxaropena gal ez dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bilotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Goretzia zara bai zantuen batzarrean, eta haien merezimenduak zaritzean, zeure doainak dituzu zaritzen. Jarraibide ematen diguzu haien bizitzan, parte haien batasunean, laguntza haien bidez. Halakoen testigantzaz indarturik, azkeneraino zuzen joka dezagun, zuk agindutako borrokan eta haiekin batean iritsi imelduko ez den koroa ederra Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregaitik, aingeru eta goiaingeruekin, eta santuen batzar guztiekin batean, etengabe kantatzen dizugu oratzarre hau. Santu, santu, santua, Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuri. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Maritxu, Luis Mari, Mikel, Jesus, Teodoro eta Joakina, eta hilako guztiak ere haritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iriz dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, da zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Arrege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan.
Jaunaren pakea beti zuekin. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak, jauna ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Jaun hartu nahi duenak zutik gera daiteke bere tokian. Orain berekin gaitu
esati. Aleluia. Erosi gaitu, ies garesti. Aleluia, aleluia. Cristo da Cristo, aleluia. Ore cantador, aleluia.
egin dezagun otoitz. Salbameneko iturrietan indar berriturik apalki eskatzen dizugu jauna, Santelmo santuaren otoitzari esker bizi gaitezela Kristori gero eta estuago itxatzirik, haren graziaren erreinuan parte izan dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta azken bedeinkapena eman aurretikan, nire eskerrona agertu parroki guztiaren partetik. Etorri zaten guztioi, nire eskerrona, festa egun alaia izan dezazuela, beste urtetan bezala ezingo dugu ospatu, lehen esan dudan bezala, baino, ospa dezagun aldugun neurrian postazunez, Santelmon eskutan jarriz gure bizitza, unaik esan digun bezala, homilian, bera gandik ikasiz eta bera modelu dugula. Eta eskerrona eman, etorri zaten apaiz guztioi, Jon, ezagutzen dezue koajutorea, Unai, ezagutzen dezue eskerrik asko Unai, zure hitzen gatikan, urtero hemen egotentzea, eta beti eskaintzen dizugunean hitz batzuk lusatzeko, beti prest zaude eta eskertzekoa da, eta urten ere mila esker zure hitzen gatikan. Eta Miguel Mariri, eta baita ere Jon Kortari, Jon Korta oindela gutxi izan genuen gure artean, Garizumako hitzaldiak ematen, eta eskerrik asko, Jon, gure artean izatea gaitikan. Eta baita ere, eskerrik asko eta gogoratu Juanjo Mantisidor, gaur egonaiz bere arrebarekin, ongi dago, bakunatu berria da eta prudentziz ez da etorri, baina gogo handia dauka berriz parrokira gerturatzeko, eta gaur ezin izan du hemen egon, baina telebistaz edo YouTubez bitartez ikusten nahi baldin bada, gure eskerrona berari ere, eta espero dugu hemen laster izatea gurekin bai. Eta eskerrona, nola ez, urtero bezala, Beko plaza abesbatzari, hain ederto, jantzi dezuelako, solemnidade eta ospakizun hau, zuen abotz ederrekin. Mila esker, denoi. Eta guztiok, ospa dezagun festa hau. Felicidades a todos aquellos que también no han podido venir este año aquí a Zumaya en esta fiesta de San Telmo, a todos los que nos siguen por la televisión o por YouTube, a todos los zumayarras que estáis lejos de aquí, muchísimas felicidades y muchas gracias a todos. Jaso dezagun orain, azken bedinkapen berezi hau San Telmo egun honetan. Orain, egoera berezi honetan kanpora atera ezin garenez, gizadi osoaren aldeko bedeinkapen eta eskerronezko otoitza eginez, Jainkoaren bedeinkapena eskatuko dugu. Eguneroko bizitzan Jainkoaren babesa gurekin izan dezagun. Jainko aita ona, gizadiaren sortzailea, zuk eginak dira munduko gauza guztiak, zure borondatez eta onginaiez izan ziren izatera deituak, bedinkatua zu izadiarengatik, bertako hegazti eta arrainengatik, lurreko abereengandik eta bizidun guztiengatik. Gora zu, zerua eta lurragatik, itsasoa eta uranengatik, eguzkiaren argiagatik eta ilargiaren ederragatik. Eskerrak zuri, hauek ikusita, hauen ederraz liluratuta, hauen haunditasunak unkituta, zu goratzera eta hauetan zu aurkitzera gonbidatzen gaituzulako. Eskerrak zuri itsaso zabalagatik, uraren mugikortasun ederragatik, beronen urdin asegarriagatik, bertako emaitza ugariengatik. Bedinka itzazu itsasoan eta itsasoaren inguruko lanetan beren bizimodua aurkitzen duten gizon emakumeak. Jakin dezagula hauen lana eskerronez ikusten, hauen lanean zure eskua sumatzen eta zure presentzia lagunkorra estimatzen. Gora zu gurekin baitzeitugu beti salbatzaile eta indar emaile, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin.
berenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia.